Ongi etorri gure ikasgai honetara, komunikazio komertziala, korporatiboa eta instituzionala. Euskal Herriko Unibertsitateko ikus-entzunezko komunikazio eta publizitate saileko irakaslea gara. Hiruron artean azalduko dugu lan hau. Amaia Paniagua, Sandra Usin eta nireu Beatriz Zabalondo. Az gaitezen ba. Gaur komunikazioak bizi gaitu eta oso garrantzitsua da edonorentzat horren dimentsioez eta eraginez jabetzea. Adibidez, aurrez aurreko komunikazioa, masa komunikazioa, publizitatea, harreman publikoak. Irakasgai honen helburua honako hau da. Ikasle komunikazioaren kudeaketaren garrantziaz jabetzea. Edozein erakunde edo enpresa motatatik landu behar den komunikazioa, barne publiko naiz kanpo publikoei bederatutakoa, planifikatu eta kudeatu egin behar da, fase eta teknika desberdinak aplikatuz. Horiek ezagutu eta aplikatzeko bide erakusle izan nahi du ikastaro honek. Ikasgai honek ez du aurre baldintzarik eskatzen. Izan ere, komunikazioaren, marketing publizitatearen eta harreman publikoen oinarriak eskainiko dira. Beraz, komunikazioaren arlo horien hastapenak ezagutu nahi dituen edonorentzat da egokia ikastaro hau. Baina, batez ere, komunikatzaile gaiei begira atondu dugu. Euskal Herriko komunikazio zientzietako 3 graduetako lehen mailako enborrezko ikasgaien artean ere izen bera daukan ikasgaia ematen da. Eta baita 2 gradu bikoitzetan ere, komunikazioko 2 gradu bikoitzetan ere. Gainera, publizitate graduko oinarrizko sarbidea da eta hortxe ikusten dira funtsezko kontzeptuak. Ikasgai hau amaitzerakoan, ikasleak gai izango dira. Bat, komunikazioaren elementu ezaugarriak identifikatzeko eta zehazki publizitatearen arloa aplikatzeko. 2, markaren elementu ezaugarriak identifikatu eta kasu partikularretara aplikatzeko. 3, publizitate kanpaina baten faseak eta estrategiak diseinatzeko parte hartzaileak bereiziz eta bakoitzaren egitekoak zehaztuz. 4, erakundetako identitate eta irudia zertan datzan ezagutzeko zein komunikazio teknikak baliatzen diren identifikatuz, batik bat harreman publikoetako tresna gisa. Edukia hainbat ataletan bereiziko da. Hasteko komunikazioaren sarrera egingo da. Definizioa, faseak, elementuak eta eragileak ikertzen dira. Eta ikastaroari izena ematen dioten 3 komunikazio motak ere definitzen dira. Hau da, komunikazio komertziala, korporatiboa eta instituzionala. Lehenengo atala amaitzeko komunikazio zuzendariaren profila analizatzen da, haren funtzioak, gaitasunak eta abar. Horren helburua da ikasle jakitea zeintzuk diren lan merkatuan gaurko eskakizuna, eta ikasketa horiei erantzuteko prestatuta daudela ohartzea. 2. atalean, komunikazio komertzialaren analisia egiten da. Marketing estrategia barne. Marketing misaren politikak aipatu eta azaltzen dira, hau da, produktua, prezioa, banaketa eta komunikazioa. Eta elementu horiek edozein enpresarentzat duten garrantzia. Ondoren, komunikazioaren esparruaren gaiak lantzen dira, hala nola markaren balioaren garrantzia, markaren nortasuna eta marka irudia. Atal honetan enpresa edo erakundearen xedea, ikuspegia eta balioak aztertzen dira, eta beste erakundeetatik zer bereizten duen identifikatzeko ariketa egin eta horrek daukan garrantzia nabarmendu beharraz arituko gara. 3. atalean publizitatea lantzen da. Definizioa eta bilakaera, eragileak, publizitate agentzia motak eta egitura, eta publizitate kanpainen prozesua, briefingaren lanketa eta publizitate estrategiak. Komunikazio eta sormen estrategia eta hoiekin batera, kontzeptu publizitarioaren lanketa, hedabideen estrategia, iragarkien ekoizpena eta amaitzeko publizitate kanpainaren ebaluazioa. Azken atalean, komunikazio korporatiboa instituzionala lantzen da. Ezer baino lehen, komunikazioaren industria ikertzen da, enpresak, erakunde publikoak eta gizarte erakundeen ikuspuntutik, baita gaur egungo egoera eta komunikazioen joerak ere. Era berean, identitate korporatiboa eta irudi korporatiboaren kontzeptuak ikertzen dira. Beraien definizioa, bilakaera eta hoien arteko ezberdintasunak nabarmentzen. Eta amaitzeko, harreman publikoak ikasten dira. Definizioa, funtzioak, publizitatearekiko aldeak, iritzi publikoa eta haien eragina, eta harreman publikoen teknikak, besteak beste, prentsaurra, prentsaurrekoa, elkarrizketak, ekitaldiak eta bar. Ikastaro hau 6 gai nagusitan banatu dugu. Lehenengo gaian, komunikazioari sarrera orokor bat egingo zaio. 2. gaian, komunikazio komertzialean barneratuko gara, eta marketingean zehazki. 3. gaian, marka izango dugu aztergai.
4. gaian, publizitatea hartuko dugu luze zabal. 5. gaian, komunikazio korporatiboa eta instituzionala izango dira zentralak. Eta 6. gaian, harreman publikoak izango dira bere funtzio eta tekniken azterketarekin. Irakasgai hau autoikuskantzarako egokia izateko pentsatua da, eta honako metodologiak aplikatuko ditugu. Irakurgaiak, eredu adibideak, kasu azterketak, ariketa praktikoak, artikulu akademikoak, bideoak. Ikastaro hau 6-7 astetan egiteko pentsatua da, eta gutxi gora bera astean 5-8 ordu ikasteko. Bibliografia oso zabala atondu dugu, eta ikasgaiaren gidan daukazue. Azaldutako gairen batean sakondu nahi izan ezkero, liburu hauek gomendatzen ditugu. Eta hauxe izan da zuentzat prestatu duguna. Nahi duzuenean gurekin harremanetan jarri zaitezkete, espero dugu zuen gustokoa izana eta komunikazioaren oinarriak ikasteko balio izan.